protagonista komertzio edo merkatari txikiak diren kale batera etorri gara gaur. Euskal Herria Bildun, ba, azken urteetako politikak ba, preokupazioz ikusten duguz, iruditzen zaigu komertzio txikia eta ertaina gure herriei eta hiriei bizitasuna ematen dotzienak direla eta beraz galdu ezinezko zerbait dala komertzio txikia. Zentzu horretan iruditzen zaigu gure agintariek merkatari txikien alde daudela esaten badute ere, ba, alfombra gorriak jarri egiten dizkietela azalera handiko komertzioei, superfiziei eta aldi berean ba, tinkotu edo estutu egiten diela merkatari estutu egiten dituztela merkatari txikiak. Eta iruditzen zaigu komertzio txikia dela hain zuzen ere gure herriei bizitasuna eta segurtasuna ematen dotziena. Gure kaleak askoz ere biziago eta seguruagoak dira komertzio txiki eta ertain honi esker. Hortaz, Euskal Herria Bildutik planteatzen ditugun iniziatibak bi norabidetan doaz. Alde batetik azalera handiko merkataritzari zuzendutakoak eta bestetik komertzio txiki eta ertainari zuzendutakoak. Azalera handiko komertzioari zuzendutakoak iruditzen zaigu planteatu egin behar dela moratoria bat berauek proiektu geratzeko, momentu honetan geraarazteko dituzten ampliazio eta proiektu berri horiek, eta bestetik merkatari txikiei zuzendutako iniziatibak gu planteatzen dugu beraiekin elkarlanean, beraien komertzio eta sustatzeko bidean elkarlanean aritu behar garela. Hori da planteatzen duguna gure merkatari eta komertzio txikiaren bultzada ukiteko komertzio txikiak. Merkataritza txikia baztertuta dago. Ez da aintzat hartzen sektore honek daukan pisu ekonomikoa eta baita ere gizarteari egiten dion ekarpena. Barne produktu gordinaren 10 baino gehiago suposatzen du eta baita ere enplegu aldetik 10-etik gora badago. Aurrekontuei dagokienez eta arreta instituzionalari dagokienez nahiko baztertuta dago. Beraz uste dugu maila instituzional guztietan plan bereziak egin behar dira merkataritza txikia sustatzeko eta aurrekontuak proportzionalak izan behar dira sektore honek daukan garrantziarekin. Beti ere dirua jartzeaz aparte, neurriak adostu egin behar dira sektoreko elkartekin eta baita ere aintzat hartu egin behar dira sindikatuak hor bere iritzia emoteko. Uste dugu hemen Bizkaian hori pairatu izan dugu gainera merkatalgune handiak ezartzeko errestasunak eman zaizkiola PNV-ren instituzioen aldetik. Eta azken adibideak Bizkaian daukagu Amazonen ezartzeko errestasunak, emandako errestasunak, eta nola ikusi dugu nola lur industrialen kalifikazio aldatzen da merkatalgune berri bat ezartzeko zesta honere. Uste dugu hori moztu egin behar dela, dagoeneko tramitazioan dago legebiltzarreak besteak beste guk sustatutako lege bat moratoria bat ezartzeko eta superfizie handi gehiago ez ezartzeko, baina bien bitartean udaletatik ere neurriak hartu egin behar dira horrelako implantazioak eman ez daitezen. Uste dugu ere fiskalidadea importantea dela. Hortarako pentsatzen dugu aztertu egin behar dela merkatalgune handiek ordaintzen dituzten zergak eta unditu egin behar direla ere lurraldearen okupazioa egiten dutelako, eta baita ere merkataritza elektronikoan gaur egun dagoen utxune fiskala bete egin behar dela eta dagozkion zergak ordaindu behar dute sektore horretan lan egiten duten plataformak. Eta azken neurri bat oso importantea da merkatarientzat da konprometitzea instituzioetatik jai egunetan jai egiteko eta atzedena egiteko daukaten eskubidea errespetatzeko.